3, 2, 1, 0. Ignition. Garaian munduko hainbat leku tara joan ziren kolono batzuk, bertakoa sintxikatuz eta kontutan hartu gabe, eta azken finean Elon Musket ginen duena gauza bera da, da espazioa gune bat oraindik okupatua ez dena eta denena dena berez, ba, ara joatea eta baimen batzuk lortza, eta gune batzuk haien ba, pribatu bilakatzea, beraz bat kolonialismatik.